Irratiraptor euskal maketak gara. Euskerarik onena erabiltzen dena. Gaurko hontan amatasunari eta ama ez izateari buruz hitz egingo dugu. Gehitu nahiko genuke, haurdun egoteko gaitasuna ez dela soilik emakumeen duten zerbait, uteroa duten gizonak ere haurdun gera daitezkeelako. Agian, amatasunaren gai hau zuri ez zaizu interesgarria iruditzen, jakin beharreko guztia badakizulako. Orduan, bideo hau ez da zuretzat. Edo bai! To be or not to be. Ama izan, edo ez izan. Gizarteak nola bait, esaten digu emakumeak amak ez bagara. Ez garela emakume osoak. Nik, ama izan nahi ez badut, niri zati bat falta zait beldoktorea. Oh, bide batez, oso doktore zaude gaur. Ez, lasai, Raptor, zu emakume osoa zara, porque te sale del coño. Alutik irtetzen zaizulako alegia, gora erderakadak, iep. Eta ez alutik irtetzen zaizunaren gatik. Bi kontzeptu ezberdin dira. Gainera, amatasuna sistemak duen dominazio estrategia da. Emakumeak euren etxeetan isolaturik etengabe nekatuak egon gaitezen. Seme alabak ez edukitzea, ez da batere cool. Aha! Gauza da, nik seme alabak izan nahi ditudala, baina era berean cool izan nahiko nuke. Sistemak ni ito gabe, baina semeala bak izan da. Begira, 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 egizue sudurraren puntan jartzen zaizuena. Baina utz nazazue pakean, hilerokoarekin nago eta endometriosis dudala esan didate. Ama onak, ama txarrak. Nik ez dut nire amaren moduko ama izan nahi. Nik ama modernoa izan nahi dut. Hobeto egin. Baina, umea, besoetan gehiagi hartzen badut, oitu egin dela esan didate, eta gero ez da ibiltzeko gai izango. Ai, por favor! Baina nik nire kontra estrujatu nahi dut, gainera bulgarra eman ez gero karia izan txarrak irtu mozaizkio hortzetan eta ez du ongilo egingo. Eta ez badu ongilo egiten, garuna ez zailo garratuko, eta gero palma olioa kontsumitzen duen zikamata bihurtuko dela txampe. Palma oliorik ez! Palma oliorik ez! Ez, begira ez, bularre matea ongi dago, erdi tximinoa garelako. Eta besoetan umea hartzea ere ez dago gaizki. Nolatan ez da egongo ba? Zuk ikusi duzu noiz bai, tximinokumeak gurditxoan edo gurpildura ulkian eramaten, askatu zaite sistema heteropatriarkal kapitalista kolonialista honen zapalkuntzatik eta jarraitu zure instintua. Horrek ez zaitu zapalduko, edo bai? Ja, baina nire instintoak esaten dit familia bertan bera utzi behar dudala eta Kanadan estriperra izan da bizitza berria hasi behar dudala. Nire semea gurditxoarekin garajetik paseatzen badut baino ez da lokartzen eta nik ezin dut gehiago. Nik lo egin behar dut goizero zazpiretan lanera joateko altxatu behar naizelako! Baina nola itxartu lokatzen ez banaiz! Ez da tu! Gainera ez badut deskantzatzen, estresatu egingo naiz, eta nire semeak antxemango dit, eta ama goibelaren sindromea izango du nagusitzen denean. Ez dago hori baino txalagorik, ez dago! Beno, egizuen nahi duzuena, baina utzi pakean, egiten duzuen egiten duzuelarik, gure kulturak errua botako dizue beti! Berdin da zure semea labak nola esten dituzun, zure semea palma olioa kontsumitzen duen psikopata bihurtzen bada, zu izango zara horren erruduna. Zure errua izango da, zuk sortu diozu palma olioa kontsumitzeko behar hori. Beraz, egizue ahal duzuena bizirauteko. Beti egongo da, adituren bat, 70 € orduan ordainduz gero, Osakidetzan, ez? Osasuna ez murriztu! Osasuna ez murriztu! Zuei arrazoia emango dizuena. Eta zuen kontzientzia garbitzen lagunduko dizuena. Ni ez naiz ama. Hain zuzen ere, ama ez izateagatik, eta seme alabarik ez izateagatik,
ez didate jardunaldi murrizketarik ematen. Nire bitxakurrak eta gurpildo nolkian doan nire ama zaintzeko. Nire neba komertxea da, eta pantiak saltzen ditu Bizkaiko golko korrietatik. Eta berak ezin dit amarekin lagundu. Ezer, inoiz, inoiz ezin du gulautu. Amak, privilegiatu batzuk dira. Etetetetetetetet, ez da inolaz ere ez. Begira, zu ere ama zara. Zuk ez alduzu amatatzen, Lightsoff. Bueno, maternatzen, you know what I mean. Gertatzen dena da orain arte semea labein zein gurasoen edo menpekoen zaintza orokorrean emakumeok doainik eta kejatu gabe egiten genuela. Baina bukatu da, finito, ez eta ez, orain ahaldunduak gaude. Eta bikote heterosexualetan gizonek lan honen erdia egin behar dute. Beraz, zer gertatzen da? Lana erdi banatzen dugu, noski ezetz. Beste lurralde edo agian kontinente baterik datorren emakumea kontratatzen dugu. Berak bertan bere semealabak beste norbaiten zaintzapean utziko ditu, hemen gure familiakideekin egoteko. Gainera, askotan, etxe barruko langile hauek asko jota astean egun libre bakarra baino ez dute. Eta beren soldata, beren soldatena oso larria da. Basuegiak dira eta gehienetan kontraturik gabe lan egina hasten diegu. Lotsagarriak gara. Banik, etxean, interna izan beharrean, ama zaharren egoitzera bidaltzen dut. Hainbeste greben ostean, zenbat egon ziren greban, Bizkaian. Urte bete! Langileen baldintza duginagoak dituztela entzun dut, baina batek daki. Patronala badakizunarakoa den. Aiei, langileak eta gureak, bost. Bata edo bestea, berdin dio nork edo non zaintzen duen, zu zaindu zintuen ama. Gauza da beti egingo duzula gaizki. Beti! Etxe barruan, baduzu ez diozu merezi duen zaintza ematen, eta gainera bilobek estresatuko dute. Ziur, etxean utzi duzula bilobak zaintzeko eta zu lankarga horretaz libratzeko. Argi dago gainera, ez duzula zure ama maite. Eta egoitzan, edo etxeko langilearekin uzten baduzu, argi dago, ez duzula zure ama maite. Beraz? Ai, Jesusa, Amaren, alabaren eta Espiritu Santuaren izenea, baina ezke baina... Orain arte, nork, nola, noiz, non eta zergatik egiten zuen zaintza. Eta oraindik aurrera, nork, nola, noiz, non eta zergatik egingo du zaintza. Galderaren erantzuna argi dago. Erre! Ez, benetan. Umeak izateari utzi behar diogu, gizakiak extingitu gaitezen, eta planeta beste espezieen menpe utzi beharra dago. Beranduegi izan aurretik, heterosexual maiteak. Praktikatu petin, utzi praktika koitozentrikoak alde batera. Mesedes eta favores. Baina gogoratu, amatasuna eta zaintzaren gai honetaz naskatuta bazaude, eta dena dakizula uste baduzu, bideo hau ez da zuretzat. Edo bai! Bai, zure honek? Ai! Oso ondo. Ama, ez duzu zure ama maite. Mesedes?